aurreko prentsaurrekoan los buenos profesores filma izango dugu. Buenos días a todos y a todas. Kaixo egunon, ongi etorri prentsaurreko berri batera, azkena dela uste dut. Nosotros al equipo de... Gaur gurekin dugu irakasle onak izeneko filma, aurkeztu egingo ditut. Vincent Lacosten pertsonaia filmaren barruan, barkatu nire auskera, baina hementxe dugu William Legibil antzezlea, François Cluzet antzezlea, Thomas Lilti zuzendaria, Vincent Lacoste antzezlea, Agnes Bale ekoizlea, eta Emmanuel Bago ekoizlea. Barkatu auskera. Y para empezar, quería comenzar con una... Eta hasteko galdera badatu zuzendariarentzat, Thomasentzat. Berak aurreko filmetan, ez guztietan, baina pare batean, medikuntzaren estamentuari buruzko eta osasun publikoa landu dituzu. Beraz, nire galdera da zer, eraman zaitue orain beste zerbitzu publiko bati buruz arduratzera, hezkuntza. Bueno, ni irakasle familia bateko parte naiz, ni formazioz medikua naiz, nire aita medikua da, baina nire familia mundu guztiak dira irakasleak, nire ama, nire anaia, nire osaba izebak, aitona monak, ni giro honetan, irakaskuntza giro honetan egon naiz urte askoan zehar. Eta beraz, txikitatik ezagutu dut giro hau. Eta asko erakartzen hau, deskribatu nahi dut, gizonak, emakumeak konprometitu egiten direnak, beren ogibidetan, ni saiatzen naiz definitzen erabilera publikoko ogibideak direlako, irabazi asmorik gabe. Hau da, medikuen antzera, ogibide hauek gaizki kontsideratuta daude, balio galdu dute, eta fikzioaren bitartez saiatu naiz ulertzen edo interesatzen gizon emakumeengan, zentu bat bilatzen dutenak bere lanean eta beren ogibidetan. Iruditzen zitzaidan gai funtsezkoa zela gaur egun. Hau da, sentimendua. Hau da, benetan ari gara irakasle hitz egiten, esaten diogu nola egin barruten lana ondo. Baina ez dakigu oso ondo zer den irakaslea izatea. Zein den jatorria. Hau da, eta horregatik izan dut gogoa film hau egiteko. Levantar la mano cuando tengáis una pregunta. Bueno, galderarik duzuenean, kaixo, bai, zorionak filmagatik. Jakin nahi nuen, antzezleak eta zuzendariak irakasle bat izan duzute gogoan, azten ari zinetenean, inspiratzeko. Irakasle hauek zoragarriak ematen dute, nireak ez ziren hain zoragarriak izan, baina espero duzuenak hobeak izango zirela. Je vais commencer par répondre après. Bueno, erantzungo dut eta gero hitza emango diet antzezlei. Iruditzen zait zoragarriak direla, bai, arrazoi duzu. Antzezlei esker, irakasleak zoragarriak dira, atseginak dira, konprometituta daude, asko axola zailelako bere lana. Hori da nik, helarazi nahi dudan mezua, erakutsi gizon emakumeak sinesten dutenak egiten duten lan horretan, naiz eta bere lana indarkeriaz beteta egon. Horrek egiten ditu guztiz miresgarriak. Hau da, bueno, ez dira berbada denak irakasle bikainak, manzanen pertsonaia, irakasle gaztea da alduena egiten du, hasi berria da, eta ez ditu arma gehiegirik lan honi aurre egiteko. François Cluzet, bere gauzak, bere lana berplanteatu egiten du. Eta ez da ja hain azkarra, bere lanbidean, pixka bat atzean gelditu da, eta Louis Bourgoaren pertsonaiak zailtasunak ditu bere irakasle lanetan, ogibide zaila da, baina irakasle askok inspiratu nauten nire inguruan daudenak eta gero txikitan ere izan dituenak. Eta nik matematikako irakasle baten gogorapena nuen. Emakumea etzen bere bizikoa, baina ikustarazi zidan gauzak modu desberdin batean. Hau da, nire irakasleekin nuen harreman aldatu zen berari esker, 13 urte arte, nik gatazkak nituen irakasleekin, niretzat etsaia zen kontrakoa, gu ginen ikasleak eta haiek irakasleak. Hau da,
partir de ce moment-là, ça... tenis partida baten antzera, gudu baten antzera, borroka baten antzera, une horretatik aurrera aldatu egin nintzen, irakaslea alia laguna izan zitekela, nik uste dut irakaslea dela maitasunezko harreman bat izatea, truke bat, afektua, norbait tratatzea, sendatzea, medikuntzan ere gauza bera gertatzen da, truke bat dago gaixoaren eta medikuaren artean, irakasle eta ikasleen artean bi norabideko bidea da. Ni ere bai, bueno, ni enitzen irakasle batetan inspiratu lan hau egiteko egia esan, baina nire matematika apunteak berriro begiratu nituen ni enitzen ona eskolan esan beharra dokat. Baina gurasoak, bueno, esan ziaten etzinela ikasle txarra. Bueno, zinema egiten hasi nintzenean dena pikutera joan zen, noski, enitzen hain txarra. Eskolan matematika irakasle bikain bat izan nuen. Eta oso modu ludikoa zuen irakasteko, umorea handia zuen, eta oinarri sendoak ematzizkidan, eta gero beti izan nitzen ona matematiketan. Eta enitzen nekatzen matematikekin ulertu egiten nuelako dena. Eta ni mate irakasle gisa ona nitzen matematikan, eta oso ondo sartu nitzen rol horretan. François, bai, nik horretzapenak ditut. Bueno, 18. mendean zela uste nuen ni eskolara joaten nintzenean. Irakasleek, benetan aginte asko zuten eta kikildu egiten gintuzten, asko errespetatzen genituen irakasleak. Baina zorionez, irakasle bat izan nuen historia geografiako irakasle bat oso berezia. Eta esaten zigun, nik eskola ordu erdian egin dezaket, ondo kontzentratzen bazarrete. Eta beste ordu erdian zinemaz hitz egingo dizuet, esuerte handia izan zen niretzat. Ze zinemarekiko zaletasuna helarazi zidan, Johnny Depp, Boris John Ford, buruz hitz egiten zigun. Zoragarria zen berarekin eskolan egotea. Bera zinema zale amorratua zen. Eta gero egia esan enuen irakaspen handirik atera, baina oroitzapen bikaina gordetzen du. Ni ikasle ona nintzen nire notak bikainak ziren ikusten duzuen bezala. Ni inspiratu naiz nire pertsonaia egiteko, barregarrienak iruditzen zitzaizkidan edo divertigarrienak iruditzen zitzaizkidan irakasleak. Umorea irakasle batengan beti eman dit ikasteko gogoa, gozatzeko gogoa, nota onak ateratzeko gogoa, ze umorea komunikatzen didate bi edo bizpairu irakasle izan dituen oso onak, frantseseko bat, oso txarra nintzen lehen, baina handik aurrera irakurtzen hasi nintzen. Izan ere idazlea zen, idatzi egiten zuen, eta zu oraindik ez zinen oso ona, frantsesez ona zinen, ez dakit oraindik oso ona zinen, bueno, espainieraz askoz ere hobeto defenditzen naiz. Frank, zuen izena, Franklin. Ez dago hemen, baina, bueno, goratzen naiz bere izenaz. Bueno, igual gaur gauean etortzen da, bueno, ez txantxetan. Hola, buenos días, enhorabuena por la peli. Kaixo, zorionak filmagatik galdetu nahi nioke zuzendariari. Bueno, gidoilari gisa atentzioa deitzen dit, kontraste bat dagoela pertsonaiaren bizitza profesionalaren eta etxekoen artean askok seme-alaba problematikoekin, hor hezkuntza arazo bat dago. Eta jakin nahi nuke, ea horrekin atentzioa deitu nahi zenuen dikotomia horren inguruan, batzutan ez gara kontoratzen, hau da, zer den irakaskuntza eta hezkuntza utxe egiten du, bai eskoletan eta bai etxetan. Bai ikuspegi interesgarria aipatu duzuna, bueno, eta Françoak ere kontatu du. Asmoa zen, bueno, kontatuko ditut, emango dut 3 lekuren berri. Alde batetik ikasgela, desende ikusten dena, baina ez da leku nagusia. Eta gero eskola dago, pasilloak, irakasleen aretoa, eta jatetxea, jangela, zerbitza, autoa etxera bueltatzeko, eta gero intimitatea, bizitza pertsonala. Hau da, 3 leku hauek kontatzea pertsonaia bakoitzarengan, eta erakutsi hain zuzen ere, dena ez doala ondo. Leku bakoitzean denak ez doaz behar bezala, batzuentzat oso ondo ikasgelan, baina ez hain ondo etxean.
Hau da, erakutsi ogibide hau eragina duela eta ikaragarri pertsonen bizitzetan. Oso komplikatua da. Aurrera eramatea paraleloki. Hau da, bi ogibide hauek. Ezin duzu on eta off egin, ezin duzu gaur ez dugu ezer egin eta bihar egingo dugu. Ez zure lanbide ezin duzu hor utzi. Zure etxera eramaten dituzu zure ikasleak, beren azterketak, eta ezin duzu deskonektatu. Eta etxean ere ezin duzu hitz egin eskolan dituzun arazoez. Eta filma egitea gogoratu naiz, pixka bat film hau izan ditekela lekukotza bat. Lekukotza bat irakasle batentzat. Hau da, irakasle batek bere familiari esan diezaion, hurbilekoi hau bizi dut, hau da irakasle izatea, hau da nire ogibideren argazkia. Horrela funtzionatzen dut, oso komplikatua da, azaltzea. Irakasle baten lana, indarkeria, zailtasuna ikasleen aurrean egoteko egun osoan. Hau da, aurrez aurreko lan bada, etengabeko aurre egite bat, beraz, nik ere pertsona hauen intimitatea kontatu nahi nuen. Oso zaila da seme alabekin ere dugun harremana, baina mundu guztiarentzat ama edo aita izatea oso komplexua da. Ez da bat ere gauza erraza. Eta interesgarria da ikustea nola egon gaitezken egun osoan besteen aurrak zaintzen. Eta gauzak erakusten, eta lotura bat sortzen beraiekin, eta grozuk zuretxean, nola izan zaitezke aita ama ona, ez da hain gauza erraza. Eta hori asko azpimarratu dut filman, ikusten da bi pertsonaiaren bitartez, François Cluzet, Pierre eta Louis Bourgoisen pertsonaia. François Cluzeten pertsonaia, interesatzen zitzaidan, irakasle izan zaitezke, baina presio handia duzu eskolakoa zure semearen gain, semeak eskola depresioa sufritzen du beraitaren bitartez. Eta beraz, beren harreman afektiboak kaltetuta ateratzen da hortik, eta hori irakasleen askoren etxetan ikusten dugu. Zuk aipatu duzu irakaslea afektu harreman bat izatea dela, eta niri jakin nahi nue era zuzentzea hori ere den. Hemen dauden antzesle batzuekin lan egin duzu beste film batzuetan, ez dakit zein puntotaraino idatzi duzun gidoia, pentsatuz beraiek izango zirela antzesleak, baina hortek arago filman badago naturaltasun maila bat. Ez improvisazioa, baizik eta jario bat, talde osoaren artean. Alde batetik, galdetzen diot, galdera bat zuzendari eta gidoilariari zein puntuteraino da egokia komunitate ideia hau bultzatzea filmaketan, eta nola bizi izan duten antzesleek prozesu osoa. Pour moi, c'est essentiel, en fait. Niretzat funtsezkoa da, konturatzen naiz. Eta badaki nire filmak pixka bat nire lan egiteko modua dela. Nik lan egin behar dut pertsonekin, nik maite dudan pertsonekin, eta haienganako afektu handia dut. Eta antzeslekin ere begibistakoa da, ekoizlekin ere bai. Hau da elkarrekin egiten dugun agorren filma, ekoizle hauekin, teknikariekin, banatzaileekin, nik behar dut eta lasaitu egiten hau, talde ezagun batean izatea, hau da, antzesleek ematen didaten konfiantza, ze ondo ezagutzen ditut, konfiantza hori ere nik atzera bultatu egiten dit, eta horrek askatasuna ematen dit. Gainera askatasuna ematen dit ere platoan, filmaketan jariotasun hori ematen du ere. Hau da, taldea, kolektiboak existitzen da. Eta filmaren pertsonaiaren antzera, atseginak dira, pertsonak dira. Zuk ezagutu nahi dituzunak eta maite nahi dituzunak, ze niri gustatzen zait antzesleak maitatzea. Ni filma idazten hasi nintzenean, idatzi nuen Banzanen pentsatzen, Banzan Lakosten eta François Cluzeten pentsatzen, ze gogoan nuen biak elkarrekin ikusteko, elkartzeko, jadandi bi filma egin nituen Banzanekin, bat Françoisarekin, esperientzia guztiz bikaina nire zimaini amagileak karreran. Beraz, nahi nuen elkarrekin egotea bi, antzesle belaunaldi dira, behar bada oker nago, baina nola baiteko ezagutza duten bien artean. Harreman horrek funtzionatuko zuen, zubi bat egongo zen bien artean, zenik jadanik sortuak nituen loturak beraiekin, lotura benetakoak. Eta uste dut, lotura horrek kontaminatu egingo zituela, kimika ona izan zuten. Gainerako pertsonaia gidoian sartu zirenean, William etorri zitzaidan gogora, ze berare ere lan egin izandako da nirekin, eta gaina Williamek asko maite du Vincent, harremanak senotzen ditu, eta Louis Bourgoiserekin ere lan egindakoan nintzen, eta Adele ere, sekula nuen berarekin lan egin.
baina berritasun handia dakar filmara, eta gauza asko jartzen ditu zelantzan. Arriskuan jartzen zaitu, eta gainera antzezle zoragarria da. Eta oso ondo sartu zen taldean. Hau da, lotura bat sortu da, komunitate baten barruan ematen du antzezle guztiak gonbidatu egin ditu dela, nire urtebetetze festara, eta nire ganako duten afektua, kuntsatu egin ditu bera harremanak, eta oso ondo moldatu dira filmaketan. Qui m'apporte sur le plateau, Eta gero konfiantza izan dugu platoan, eta niretzat oso garrantzitsua da libre sentitu nahi dut filmaketan horregatik, bai, improvisazio ematen du dagoela, baina lan handia dago atzetik, eta gero nik askatasuna ematen diet filmaketan. Nik nahi dut antzezleak libre senti daitezen beren burua aditzera emateko filmaketa bitartean. No sé si los actores pueden confirmar. Ez dakit antzezle konfirmatu dezaketen ideia hori. Oui, tout à fait. Ça... Bai, noski. Hau da Tomarekin lan egitea, zuzendariarekin lan egitea. Hau da, antzezlea zarenean, batzutan balio gabe, ez duzula balio senti dezakezu, eta ari zarela gauza bat ere serioa egiten. Baina Tomakin lan egiteak zentzu handia ematen dio antzezle ogibide honi. Erakusten duen konpromisoa eta berak eskatzen digunagatik ere bai. Adiskidetasunari esker, afektuari esker, filma etorri, filma joan, berarekin hori sendotuz doa. Eta ni berretxe egiten dut ez zuzendariak esan duena bai noski. Badira gauzatxo batzuk, berak esan dituenak ez direna, egiak baina tira. Bai, uste dut dena esan dutela. Baina uste dut film baten hasiera egiten da ekoizle eta zuzendari baten artean. Eta film bat fabrikatzeko leku komunak berdira Bañez Bale eta Emmanuel Borgeren artean eta Tomas Liltiren artean nolabaiteko bateratze bat egon behar du. Hori guztia elkarrekin, horri esker, film baten fabrikazio parte hartzen duten pertsona guztiak, bai filmaketan, postprodukzioa, muntaketan, 100 bat pertsonek lan egiten dute. Eta Tomas Liltik talde bat sortu du, hori guztia aurrera ateratzeko, berarentzat dena gera bazkide proiektu honetan. Eta horrek ere lasaitu egiten du adiskideak eta afektua izatea, hori asumitu egiten dugun eskakizun bat da, bera oso atsegina da, oso abegikorra. Eta bada virtuosismo bat ere bai, beti eskakizun baten zerbitzura. Eta horregatik guk antzezleak pozik gaude berarekin lan egitea ze emaitza ikusten dugu. Ikusten dugu ze lan egin duen, bera egilea da, gidoigilaria eta baita ere zuzendaria bera da filmaren egilea eta gustatzen zaigu giro horretan lan egitea. Ni ere ados nago esandakoarekin, niretzat Tomaren filmen indarra hori da, hau da, berak duen bokazioa taldearekiko, eta horri esker ez zara bakarrik sentitzen, eta bizitzan ere gora egiten laguntzen dizu. Lilti Cinematic Universeko elkarteak antzezleak elkartu ditu, eta beharrezkoa zen film honetarako ze gustatzen zaio talde lan asko egitea. Eta bere lan egiteko moduagatik, guk improvisazio asko egiten ditugu, badago eszena idatzi bat, eta gero hasten gera improvisatzen, hasi eta bukatu, eta errealitate handia ematen dio horri. Ze gero muntatu egiten da, eta eszenak badu improvisazioa antzezaren aldetik, eta baita ere idatziaren artean filmatutako egoera horretan. Eta beraz garrantzitsua da zein dagoen filman, ez bakarrik improvisatzeko ahalmenagatik, baizik eta baita ere ze elkar ulertze dagoen antzezleen artean. Filmaketan ulertu egin genuen elkar eta funtsezkoa da gero hori filman islatu dadin. Eta hori da egile baten lana, zuzendari baten lana, Tomak oso ondo egiten du, zuzendari bakoitzak du bere estiloa, bere metodoa. Baina Tomasen indar handiena horixe da.
filmak egiten ditu, oso errealistak direnak. Ez dakit nola esaten den, bai, errealistak, naturalistak, film naturalistak, baina sarritan film naturalistetan hauxe gertatzen da. Flotatu egiten dutela dramaturgiak gehiagire gabe. Eta hemen badago jolas bat, badago dramaturgiaren pixu bat, eta horrek ematen dio alderdi naturalista. Eta zorionak, Tomas, bai. Bai, Bantzantek esan duenaren inguruan, hau da jario handia duela filma honek, nik film zuaiz baten antzera ikusi dut, hor historiak dituen adarkatze guztiak, baina ez du trama klasiko ohiko bat, hau da, 3 ekitaldi eta puntu. Beraz, gustatuko litzaidake Tomasen iritzia jakin horren inguruan, baina batez ere, humanismo horretan jakin nahi nuke Emanuel eta Agnesen iritzia ekoizleak izan diren aldetik. Eta gero ikusten dut, bueno, dura bi aste estrenetu zen Frantzian, ikusle asko izan ditu. Jakin nahi nuke nola saldu hau bezalako film bat eta jendea ikustera joan dadin. Batez ere erreferentzia gisa har dezagun hemen Espainian. Bueno, erantzungo dut eta gero hitza emango diet Emanueli eta Agnesi. Idazketari dagokionez, erronka bat izan da filma. Ez du dramaturgia klasiko bat eta hori hasierako erabaki bada. Hau da, egiten dugu edo jarraitzen diogu film koral bati. Eta pertsonaia nagusia talde bada, norbanako talde bada, horregatik hitz egiten dut talde lanaz. Eta film honen helburuetako bat da kronika asumitza, batzuetan beldorra ematen digu. Eta istorio benetako batekin parte egin, ikasturte baten bitartean nik ideia horretan sinisten dut. Askatu algaitezke, hau da nire 5. filma da lur eta eremu berriak esploratu nahi ditut, antzezle berberarekin, pixka bat beti istorio berbera kontatzen ditut. Ze ni bokaziozko ogibidei buruzko filmak egiten ditut. Eta liberean bilatu nahi ditut beste kontatzeko modu batzuk. Hau da, bideak gidoi desberdinak izan nahi ditut, ez dut beti berriro gauza bera egin nahi. Hau da, gidoiak aldatu egiten dut eta kronika, talde baten kronika hori nere egin nahi dut bere norbanakotasun guztiekin gatza eta piperra ematen diote filmari. Eta hau da helburua hasi eta buka idazketan eta filmaketan eta muntaketan pertsonaia guztiak zerbait garrantzitsua esaten nahi dut. Hau da gaiaren filmaren gai nagusiaren inguruan, bere ogibidearen inguruan. Eta humanismoari dagokionez, bai, gai errekurrentea, errepikakorra da nire filmetan. Nik enukeen horrela definitiko ies egiten baitit. Batzuetan, nabaritzen dut irribarre ironikoak daudela nire filmen inguruan. Ematen du utopia batean bizi naizela, errealitate paralelo batean, non jende guztia bat jatorra den, jupien munduan bizi naizela, baina ez. Nik nire onberatasuna erakutsi nahi du nire idazketan, hori dago nire jardueraren erdian, pertsonaia positiboak erakutsi nahi ditut atseginak, hau da, hitzaren lehen azepzioan. Eta bai, baliteke humanismo antzekoren bat azaleratzean nire lanean eta aldarrekatu egiten dut. Hau da, gaiztoen historia kontatzeak, kakotxen artean, ez zait interesatzen, ez da inspirazio iturri bat niretzat gaur egun. Bueno, horixe da esan dezakedana formari buruz eta baita ere proiektuaren muinari buruz. Gu konturatu egiten gara Tomaren lanak espazio handia uzten diola kanpoko eremuari. Gero eta gutxiago kontatzen dizkigu dramaturgia klasikoa duten istorioak. Beraz, Toma oinarritu egiten da pertsonaia bakoitzaren gauza txiki horietan. Eta horrela hurbiltasuna sortzen du publikoaren eta pertsonaien artean. Hau da, eguneroko bizitza da. Hau da, eguneroko bizitza horrek uzten digu bidearen parte bat egiten beraiekin. Filma horrela idatzi da. Eta horrela muntatu da ere bai. Nolabait antzezlei
laguntzeko. Hau da, dramaturgiak korapiloak dira gauza txikiak, bakoitzarengan aurkitzen ditugunak. Asko hurbiltzen gaitu pertsonaiengana. Ni erabat ados nago. Eta galderari erantzuteko, errealismoa hitz egiteko, errealismo handia duten film bat ekoizten duzunean, asko eskatzen dizu, Tomas oso exigentea da gauza guztietan, osagarrietan, egiatasunean kontatzen duzun horretan, dokumentazio oso zehatza izan ohi du medikuntzari buruzko filmetan eta baita honakoan, irakaskuntzaren inguruan, ekoizle gisa garrantzitsua da bizitza berregitea, eskola bateko bizitza berregin egin dugu pertsonai ugarirekin, hau da, film guztiek ez dute errealismo hori eta niri hori interesatzen zait, ni bezalako ekoizle batentzat, eta ikusleen harrerari buruz zerbait esateko, bai duela 2 aste estreinatu zen Frantzian, eta bai harrera oso ona izan du, 2 aste banatu ondoren. Eta uste dut film hau ikustera etortzen den jendeak kontzientzia duela edo erakarri egiten dituela istorioa. Hori nire film guztietan ikusi dut eta nire filmen arrakastari lagundu egiten dio horrek. Ikusten dute berriz ere, antzez kutxunak ikusteaz gain, filma horiek kontatu egiten dutela, eguneroko bizitzako zerbait, hau da, modu nobelesko batean kontatua gainera. Eta ez da kapritxoa eskola bat aukeratu izana, komunikabideetan esaten duten bezala, irakaskuntza gaizki du eta horrela diote, komunikabidek Frantzian gauzak ez duaz oso ondo, behar bada gauza komunak ditugu Espainiarekin, ze zailtasun asko dituzten eskola asko daude Espainian, hezkuntzak zailtasunak ditu, baina nik nahi dut erakutsi jendearen ganako hurbiltasuna, eskola bat erakusten duena, oraindik ere borrokan dabiltzela. Gauza oso onak egin daitezkela oraindik gogarekin fikzioari esker eta horrela kontatu ditzaket istorio ez oso politak, baizik eta errealitatearekin zer ikusia dutenak jendearen egiazko bizitzarekin. Ez bakarrik telebistan ikusten diren eskoletako dramak, horregatik uste dut arrakasta izaten ari dela. Bueno, txalo bero bat taldearentzat, hemen utziko dugu prentsaurrekoa.